50 urte Rontegi eskolako historia hasi zen. Gure eskolako historia. Mila 1977an Rontegi eskola zabaldu zen. Auzoan hazkunde nabaria gertatu zen eta premiazko planen artean gure eskolako eraikuntza bat eraiki zen. Bi ate zituen desberdinduta, bat mutilentzat eta bestea neskentzat. Elkartzari beldurra zioten. Munduan lehen gizakia ilargia zapaltzea lortu zuen. Gizakiarentzako urrats txiki bat izango zena, jendartearentzat salto erraldoia bihurtu zen. Garren hamarkadara goa. 40 urteren ostean demokrazia iritsi zen. Gaur egun hain arrunta ikusten ditugun ekintzak, geletan botua ematea, euskeraz berba egitea, gure delegatuak aukeratzea, guzti hori debekatuta zegoen. 1979an demokraziaren lehendabiziko Eusko Jaurlaritza sortu zen. Eta gure auzoak hazten jarraitu zuen, eta berarekin gure eskolak handitzeko beharra izan zuen. 20. hamarkadan aldaketak oso adierazgarriak dira. Esate baterako, janzkerak, tupeak, sorbalda babesak, musika ingelesez entzuten da, inork ulertzen ez duen arren. Zelako movida. Eta euskarazko lehen talde komertzialak agertzen dira. Zer ikusiko dugu? Romeo taldea. Bagoaz! Eskolan aldaketa garrantzitsuak ematen dira. Gaur egungo txikien eraikuntza eraikitzen da eta elebitasuna hazten da. Hamarkada honetan teknologian aurrera pauso garrantzitsuak ematen dira. Hauek gaur egun ezagutzen eta erabiltzen ditugun gailuen aitzindariak izango direlarik. mugikorrak, ordenagailuak, tabletak,
Noski, ez ziren gaurkoen modukoak, txapaten antzerakoak ziren. Bitartean, gure eskolan euskara gero eta leku handiagoa hartzen doa, D eredua sortuz eta gure hizkuntza bihurtu. Hainbeste aurrerapen, teknologian, industrian, honek ere kutsadura ekarri digu, eta honekin batera klima aldaketa. Deskalabro ekologiko gehiagotan ez dugu parte hartu nahi eta. Gure aldetik, ahal duguna egiten dugu astero birziklatuz. Historian, 50 urte asko dira. Barakaldoko tontorrean Gure gaurko eskolak ez dauka zerikusirik garai hartan hasi zenarekin. ikusten duen tokian Neska eta mutilak egunero esperientzia zein espazioak elkarbanatzen ditu. Egunero neska mutilak eskolara joaten dira. Euskara gure hizkuntza da, teknologia gure egunerokotasunean zentzudunez erabiltzen dugu. Eta berdintasunean, bakean eta legezkotasunean oinarritutako gizartean parte hartzen saiatzen gara. Eskolan dantzatu abestu. Baina, azken 50 urte hauetan, badago zerbait aldatu ez dena. Rontegi eskola osatzen dugunon ilusioa. Bihotzez, zorionak Rontegi eskola. Euskaraz ikasten dugu, euskaraz bizitzen. Nahi baduzu ondo pasatu, hasi abesten.